Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur apirilak 24, asteazkena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Arakadia Antropologia Elkartetik datorren Txuri eta Hortzadar Euskal Folklore Elkartetik datorren Carlos Irujo izango ditugu platoan. Arakadiak Hortzadar Elkarteari Arakadia saria eman zion atzo haien elkarketa lanengatik eta horren inguruan hitz egitera datoz. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1817an, lehenengo bizikleta prototipoa pedalik gabea Karl Drais baroiak ezagutarazi zuen. Urte batzuk geroago, 1888an, Espainiak gerra deklaratu zien Ameriketako estatu batuei. Egun berean, baina 1963an, escribir en vasco sin previo permiso es ya un desacato a la unidad de España. Adierazi zuen fiskalak top deitzen zitzaion Tribunal de Orden Publiko epaitegian. Eta bukatzeko 2006an Euskal IA eraikitzeko akordioa sinatu zuen Euskal Autonomi Erkidegoko eta Espainiako administrazioek. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuaren bizikletentzako bideak egiteko 2,2 milioi euroko laguntzen deialdi berria kaleratu du toki entitatentzat. Nafarroko txistorra kalitate marka berria Madrilgo Gurmes aretora iritsi da. 33.000 ikasle baino gehiago parte hartuko dute Nafarroko kirol jokoen 37. edizioan. Maiatzaren 6an amaituko da 2024ko San Ferminak iragartzeko kartela aukeratzeko bozketa epaimahai tekniko batek hautatutako 10 lan finalistak publiko egin ondoren. Iruñeko udalaren bizi eskolak helduei bizikletan ibiltzen ikasteko eta hiriko ibilbideetan konfiantza irabazteko prestakuntza eskainiko dien maiatzan. Abian da Santa Ana plaza berrurbanizatzeko diseinuan elkarrekin parte hartzeko prozesua espazio eraldatzeko idei lehiaketa bat barne hartuko duena. Baztan Bidasoako turismo mapa berria aurkeztu du uraren bailarak. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, alde batetik, nazionalismoaren alde eta aurka liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Nazionalismoaren alde eta aurka liburua aurkeztuko du Jose Manuel Odrizola idazleak, arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Beste alde batetik, ostegun eta ostiralean, Mendillorriko Zibiboxean 5:00 6:00 Mamuka aurrentzako dantza garaikide lantegia egingo da. Liralek aurrentzako tailer batean partekatu nahi du bere ikuskizunaren mundua. Dantza garaikideko lantegi bat da, bertan dantza bateratuko une bat sortu eta esperimentatu nahi da. Baso batean bizi diren izakien mugimenduan inspiratuta, hala nola zuhaitzetan edo insektuetan. Larun batean, alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean, 5:00 7:00 Bali Berdea izeneko aurrendako sormen gunea egongo da, eta mini imanak egingo dituzte. Lantegiotan, aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko, eta koloreekin eta formekin jolasteko. Buztinezko pieza txikitxoak diseinatuko ditugu, eta imantatuz edozein lekuan kokatu ahalko ditugu. Non ipiniko dituzu zureak? 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da, eta 10 leku egongo dira. Izena eman beharko da eta 2 euro ordaindu. Beste alde batetik, Mendillorriko Zibiboxean goizeko 12:00 ordu biak arte Mamuka familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Pantxika Telleria koreografoaren proposamena daukagu. Elirale konpainiaren eskutik familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Mamuka gure dantza emanaldiaren izenak kuku gordeka aritzea esan nahi du Lapurtar euskeran.
Ikuskizun honetan jolasean ari gara gu dantzariok zuhaitzen mundu handia edota intsektuen mundu txipiena biziaraziz. Larun batean baita ere, Jakin Bau olerki eta musika errezitalia egongo da. Bernard Etxepararen Linguae Bascorum Primitae liburuko testuak musikatu ditu Ibon RG abeslari bizkaitarrak. Emanaldian, Garazi Navas akordeoilaria izango du lagun. Eguerdiko 12etan izanen da emanaldia, Kondestable Jauregian. Karrikirik antolatutako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, foruzaingoak eskumen esklusiboa izango du errepideak kontrolatzeko. Nafarroak eta estatuak Lorafnaren idazketa berria hitzartu dute trafikoa eskumen historiko gisa blindatzeko. Foru gobernuak espero du onartzeko prozesu legegilea urtea amaitu baino lehen amaituta egotea. Argazki nagusian, jende asko Carlos Hirugarrenean zeuden liburu postuetan. Titularrean, liburu jasa. Eguraldi txarrak ez die jendetza kentzen Carlos Hirugarrenean jarritako 20 postuei. Beheko berrietan, alde batetik, trinitarioetako 17 kide atxilotu dituzte Iruñan eta eskualdean. Beste alde batetik, gobernuak kalte ordaina emango die Elizako abusuen biktimei. Jarraian, exekutibo britainiarrak aurrera atera du deportazio plana. Azkenik, Iker Bizente aizkolariaren hitzetan, dena ala ezer ez dela da apostolaren presioa. Eskuineko berrietan, alde batetik, bitartekoen arteko absentismo handia ikertzea eskatu du hezkuntza sailak. Beste alde batetik, Mobisek 360.000 bateria ekoiziko ditu Volkswagenerentzat. Jarraian, karrera profesionala zabaltzeak 3.000 osasun langileri mesede egingo die. Bukatzeko, UPN-eko 11 afiliatuk hautagaitzak erretiratu dituzte eta inpartzialtasun falta salatu dute. Diario de Navarraren titular nagusian, trafikoaren eskualdatzea desblokeatzeko akordioa sinatu dute Nafarroak eta estatuak. Hobekuntza erreformatu dute foruzaingoak eskumenak bere gain arditzan. Argazki nagusian, Martin Bultersek, VPko lehendakari ordeak eta Imbo Junkek, Mobis Espaineko CEO-ak, denboraren kapsula sartu dute landareak hartuko duen lurzoruan. Titularrean, Mobinsa 360.000 bateria urtean. Koreako enpresak eta VPGek Volkswageni lortutako proiektua hasi dute Garraio hirian. Eskuineko berrietan, batetik Los Trinitarios gazte bandaren aurkako polizia makrooperazioa Iruñean. Bestetik, Jaurlaritzako administrarien kasua ez da urrira arte ebatziko. Amaitzeko, genero indarkeriako kasuek gainezka egin diote Tuterako poliziari. Goiko berrietan, alde batetik, Obramart, 9,6 milioi eta 95 lanpostu. Beste alde batetik, liburua euriaren gainetik gaientzen da. Bukatzeko, osasunaren 1.500 partidak eta errekorrak. Gara egunkariaren titular nagusian, gobernatzeko modua ez dela aldatuko esan du Ortuzarrek eta EH Bilduri eraso egin dio. EBBko presidenteak adierazi zuen gobernatzeko modua ez dela aldatuko EH Bilduren eraginagatik eta isolamenduan bizi dela gaineratu zuen. Argazki nagusian, 100 gorpu daude Nasser ospitalean Jan Yunisen, hobi komun batzuetatik ateratzen ari direnak. Titularrean, Nasser ospitaleko hobiak Gazako izugarrikeriaren lekuko dira. Eskuineko berrietan, alde batetik, gehiengo alternatibo sendoenak dituen legebiltzarra. Beste alde batetik, EH Bilduk 152 boto gehiago lortu ditu Bilbon eta marka guztiak hautsi ditu. Jarraian, oliba olioak supermerkatura iristen ez den beherakada hasi du. Amaitzeko, Madril Baskoniaren gainetik pasada play-offetako lehen norgehiagokan.
Berriaren titular nagusian, Gasteizko udalak dirua itzultzea exigitu dio Lazarragari antzokia irekitzeko. Kultur elkarteak berretsi du ezinezkoa zaiola laguntza bueltatzea eta konponbide integral bat eskatu dio udalari. Maria Nanclares Euskara Zinegotziak agindu du proiektua egingo dela, hiri proiektu bat delako. Argazki nagusian, Garazi Arrula korrikako mezuaren egilea daukagu. Honen hitzetan, tamalez edo zorionez, euskarak ia guztia dauka irabazteko. Erdiko berrietan, alde batetik itxaso atutxa, EAJaren BBBko presidentea denaren argazkia daukagu. Honen hitzetan, Imanol Pradalesek gehiengo zabal baten alde egingo du, nekatu arte. Beste alde batetik ikuspegi aldaketa euskararen egoeraren inguruan. Hizkuntzaren inguruan garatzen ari diren diskurtso emergenteez mintzatu dira euskal soziolinguistika jardunaldian. Beheko berrietan, batetik, makila eta gozokia, azer asmakitzuna. Bestetik, Euskal Herriko itzuli menditsua. Maiatzaren 10-tik 12ra egingo dute emakumezkoen egutegian Euskal Herrian jokatzen den World Tourreko proba bakarra. Bukatzeko, Nafarroak eta Madrilek ituna egin dute trafikoko eskumena ziurtatzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, trafiko eskuduntza bermatzeko foru hobekuntzaren erreforma adostu dute Nafarroako eta Espainiako gobernuek. Foruzaingoak esklusiban izanen du errepideen kontrola. Eskuineko berrietan, batetik Labeko Maite Olanoren hitzetan, zahar etxeak negoziotzat ditu patronalak. Zahar etxeetako langileek hitzarmena negoziatu nahi dute. 2021an eseri ziren lehenengoz sindikatuetako ordezkariak patronalekin, baina blokeatuta dago negoziazioa. Protesta ikusgarri ugari egiten ari da Lab sindikatua herritarrei iritsi dadin euren haserrea. Bestetik, Julia Fernandez Zabaletari buruzko pastoralerako sarrerak agortuta. Iruñan egiten dute lehenengoz Julia Fernandez Zabaleta maistra euskaltzale feminista eta abertzaleari buruzko pastorala. Zaldiko Maldiko Kultur Elkartea ari da ikuskizuna ontzen eta dagoeneko agortu dira 2 saioetarako sarrerak. Maiatzaren 4ean arratsaldeko 5etan eta maiatzaren 12an goizeko 11etan izanen dira emanaldiak, San Francisco ikastetxeko patioan. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, tenperatura maksimoek gora egingo dute eta ostarte zabalak irekiko dira. Salbuespena lurraldearen ipar ekialdea izango da. Bertan, hodei ugari pilatuko da eta euri pixka bat egingo du, batez ere goizean. Gainerako tokietan ostarte zabalak irekiko dira eta tenperatura aurreko egunetan baino epelagoa izango da. Balio altuenak 13-15 gradu ingurukoak izango dira. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Ostegunean hodei ugari eta euri apur bat izango dugu. Zerua estalita egongo da ia egun osoan. Euri txikia egingo du han-hemenka egunaren bigarren partean, bereziki Kantauri isurialdean. Tenperaturan ez da aldaketa handirik izango, maksimoek jeisteko joera izango dute eta minimoek igotzekoa. Mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Txuri eta Carlos Irujorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, oso ongi. Bueno, Hortzadar Euskal Folklore taldeak Arakadia saria jaso zuen duela 2 egun, Atzo. Eta, bueno, zer da Arakadia saria? Bueno, Arakadia gara antropologiako talde bat, eta aurten lehendabiziko aldiz, pentsatu dugu sari hori egitea eta norbaiteri ematea eta Hortzadarrari zergatik
oso lotua dagoelakoz antropologia hortzadarrekin, hortzadarrek antropologikoki lan handia egin duelakoz, eta hor ikusi genuen merezi zuela gure inguruko lan hori ikuskaraztea. Eta nola sortu zaizue horrelako sari bat emateko ideia edo nondik dator? Bueno, guk nahi dugu antropologia ikusarazi gure ingurunean, bai? Gure Nafarroan disiplina nahiko berria dugu hemen, naiz beste toki batzuetan urte asko daramazkien, baina hemen nahiko berria da, eta orduan ikusiarazteko modu bat da ere, ez? Antropologian ze lana egiten den eta beste talde batzuek ere zer egiten duten ikusteko. Eta sari hau bakarrik antropologiarekin zer ikusia duten taldeak edo lortu dezakete? Bai, oraingoz horrela hasi gara eta noski izan behar du zer ikusia ikerketa antropologikoarekin edo ekintza antropologikoarekin. Eta hortzadarrek betetzen ditu arlo guztiak gure ustetan, bai. Eta, zer da saria? Ze sari eman diozue hortzadarreri? Bueno, gure logoaren irudi bat, egurrean, 3 egur mota edo ditu, aritza, espela, eta beste bat hemen... Tropikala. Bai, tropikala. Orduan, hemen eta munduan lotzeko, ez? Eta gero baditu lako beste, bornizko zerbait edo horrela, gure logoarekin. Eta nork egin du sari hori? Eskulturgile bat, Angel Iribarrenek egin du, bai? Eta, zein da hortzadarrek egin duen lana edo? Bueno, gu sortu ginenetik, hasi ginen ikerketak egiten, ikerketa garai hartan bakarrik zen dantzak ikertzekoak, eta, gero batez ere eskenatokietara eraman behar ziren dantzak ikertu genituen, eta gero sakondu genuen gaia, ez ginen bakarrik dantzetan geratu, baizik eta zabaldu genuen, adibidez, egutegi folklorikora, edo medikuntza tradizionala, edo, zabaldu genuen nolabait fokua, eta ez bakarrik dantzak, baizik eta dantzaren inguruan zegoen gizarte ura ikertu nahian. Hain zuzen ere ikusten genuelako, bazela desagertzen ari zen gizarte bat. Hau da, batez ere, gerraren aurretik gazte zen jendearen testigantza jaso nahi genituen. Eta, horrekin, eta gero baita ere, hasi ginen, jaia 40 urte, hasi ginen folklore jardunaldi batzuk egiten, eta horiek aprobetxatzen genuen batez ere alde batetik ikertzaileei leiho bat emateko, eta esparru bat haien lanak eta zabaltzeko, eta baita ere, gure lanak ere nolabait ikustarazteko, hala nola, geuk ikasteko besteen kandik ere. Eta, horretan gaude 50 urte. Eta zuen ikerketa prozesua nola egiten duzue lana egunerokoan? Izan da oso denbora zehar, eta jakin behar da, hasieran, gu ginen gazte batzuk. Ni taldean sartu nintzen 17 urte nituenean, eta ez nekien, deus ez. Ni sartu nintzen dantzak ikastera, jende guzia sartzen da taldetan dantzak ikastera, baina hortzadarren bederen, berehala hasi ginen entzuten taldearen barruan, Barandiaran, Julio Caro Baroja, eta hurrengo urtetan, Levi Strauss, modan zeuden antropologoak. Ez genuen ezer ere ulertzen, baina hasi ginen entzuten, eta etortzen ziren antropologoak eta folkloristak, eta mintzatzen ziren horietaz. Eta, nolabait, jaso genuen halako formazio txiki bat, eta horrekin hasi ginen ikertzen. Orduan, hasiera batean, dantzan jasotzeko behar genuen testigantzak, eta, hortik saiatu dantzak berrereikitzen edo berreskuratzen. Gerora, elaboratu genuen geure galdetegi propioa, beste batzuetan oinarritua, baina,
izan zen prozesu polita, eta bueno, ez genuen denok egin prozesu hori, baina bueno, talde desente egon zen taldean horretan aritu zena. Eta zein izan dira aurkitu dituzuen zailtasunak prozesu horretan? Bueno, alde batetik, gero eta jende gutxiago gaudela mundu honetan ikertzen, hori da zailtasun bat, eta bestea da joaten zaila etxe batera, ikertzera, herri batera, etxe batera, eta esaten dizu, begira, hitz egin nahi dugu adineko pertsonekin gauza hauetaz, eta baina, zu nor zara? Gu, dantza taldeko, kasu batzuetan, ateak ixten dira, beste kasu batzuetan egin baduzu negu gorrian inkesta hori kalean, zu kalean eta inkestatua dago etxe barruan, eta batzuetan gertatu zaigu, agertzea adineko pertsona baten iloba edo eskopetarekin ea zer egiten zenuen zu bere etxean. Hori ere gertatu egin zaigu. Gauza horiek gertatzen dira. Beti ere dena egiten dugu gu gara amaterrak, ez dugu ezer kobratzen, orduan dirua ere izan da, ez dakit oztopo bat, baina, bueno, diruarekin gauzak egiten dira aixeago edo azkarrago, ez? Eta, bueno, adibidez, guk bageneukan artxibo bat. Garai hartan ez genuen ez da artxiboren ideia, baina diru gutxi, eta orduan grabatzen genuen zinta batean elkarrizketa, eta horrengo elkarrizketa aurrekoaren gainean. Egiten genuen txostena, eta aurrekoaren gainean. Orduan galdu dugu prozesu horretan oso baliotsuak orain izango ziren dokumentuak. Hori da dirua falta eta... Eta zergatik, ze helbururekin hasi zineten ikerketa hauek? Zuek ikasteko, edo zuek jakiteko, edo jendearekin partekatzeko? Dantzaren munduan egon dira nolabait bi jarrera. Alde batetik, bazegoen bat, zera berriak egiteko eta espektakulo berriak eta dena eskenatokira begirako joera bat, ez? Eta 70etan, ja Donostiako Argia dantza taldearekin eta hasi zen, eta ez do Kamairu eta jende horiekin hasi zen, iturrietara jo behar dugu, geure jatorrizko dantzak eta kantuak eta jasotzera. Eta gu sartu ginen hildu horretan hasiera-hasieratik. Zeta taldeko jendea, garai harteko edo taldea sortu zuen jendea, bazegoen hildu horretan lan egiten gu sortu baino lehen. Orduan hori izan zen ideia, nolabait ikusten zen eta Barandiaranek oso garbi esaten zuen hiltzen ari den jendea ezagutu du guk ezagutzen ez dugun mundu bat. Eta hiltzen badira joango da beraiekin. Orduan hori jaso egin behar zen. Eta ez ginen heldu garaiz nik uste gauza askotan, dantzaren munduan gauza askoa galduen da eta ezin errekuperatu. Eta ikerketa jada bukatua dago, edo ikertzen jarraitzeko intentzioa daukazue? Antropologiaren mundutik dena dago ikertzeko, dena ikertu daiteke. Eta atzo komentatzen Arakadiako lagunekin, guk izan dugu halako joera bat beti atzera begira egiteko gauzak, eta ez dugu egiten orain egiten dena. Nolabait, itxoiten ari gara, orain egiten dena 40 urte barru ikertzeko, eta gian merezi du orain egitea. Jasotzea, zer egiten den, zer petxatzen duen jendea, nola antolatzen dituen bere jaiak, bere dantzatzeko moduak, bere gauza horiek orain egin behar da. Eta ez itxoen, eta galdetu gu 80 urte daukagunean, zer egiten zenuten aspaldi hartan? Auskalo. Baina gainera, folklorea ikertzea zailagoa izango da, ezta? Ze igual ez dago apuntatua inon, jendearekin hitz egin behar duzu... Hor dago, hauekin beti gertatzen da gauza bera, herrixeak egiten duena ez da jasotzen. Orduan, zu bazoaz artxiboetara eta hor dago jasota beti batzuek egiten dutena. Edo, normalean beti izan dira klase nagusiek apuntatu dutena. Eta herrixeak egin duen, horregatik galtzen dira hainbat gauza eta ez dago arrastorik. Ultzamako ingurutxoa ez dago erregistratua inon, eta horrek egiten du herrixeak. Orduan... Horregatik igual ez iritsiko da puntu bat, non ja ezin da gehiago ikertu edo... Ez, beti. Estatu Batuetan folklorea da egunerokoan egiten dena. Eta berez hori da. Inork ez du esan folklorea dela aspaldikoek egiten zutena. Folklorea guk egiten duguna. Orain egiten ari garen hau folklorea da.
Da, herriaren jakintza da bere esan nahi jatorrizkoena, eta herria, bizi baldin bada herria, bizi da orain. Aspaldiko herria ja hilik dago. Orduan, orain bizi dena ikertu egin behar da ere bai. Eta egiten da hori antropologiaren lana da. Ikertzea oraingoa. Eta ze ondorio atera dituzue ikerketa eta gero? Asko galdu dugula. Bueno, hor bazegoela mundu bat, konprenditzeko ere batzutan zaila dena. Zergatik egiten ziren gauza horiek, zergatik ez ziren egiten beste gauza, zergatik batzuk parte hartzen zuten eta beste batzuek, ez? Nik uste guk egin duguna da saiatzea mantentzen iraganeko mundu baten oroitzapen bat. Eta, bueno, hortik ikasi. Osea, galdu diren gauza batzuk oso aproposak izango lirateke gaur egunerako, baina nagian ezin dira. Nola antolatzen diren gazteak festak egiteko. Orain udalek egiten dituzten festak, aspaldin ez, herri txikietan bederen. Orain denok ari gara itxoiten, bueno, egin dezala udalak edo kontzejuak edo aspaldin ez zen horrela. Aspaldin gazteek egiten zuten dena. Haiek zaukaten ordura zentzu guzietan, ez bakarrik antolatzea, ordena eta nolabiteko agintea bazegoen gazte batean edo bitan. Gauza batzuk, agian ezin dira errekuperatu, baina baliotsuak dira, jakitea gauzak beste modu batez egin daitezkela. Eta, bueno, sari jasotze hau zuen 50. urteurrenarekin batera etorri da, ezta? Bai. Zer suposatzen du honek zuentzako? Bueno, hasteko ez usteko handia. Ez genuen, espero, inolaz ere, jasotzea halako elkarte akademiko batetik, jasotzea lan bat, eta folklore beti izan da nolabait anai txikiena edo, bueno, euskalo, baztertua izan den disiplina bat, ez? Eta ohore handia izan da. Guretzat, ezin genuen sinetxi, baina, bueno, oso pozik gaude, jasotako sariarekin. Eta zuek zergatik hautatu duzue Hortzadar? Bueno, gure inguruan nahiko ezaguna da talde hau, ez? Eta ikusi dugu bere lan baliotsua egin duela 50 urte hauetan, gu oso gazteak gara, 4-5 urtetara goaz horrela arakadia sortu zenetik, ez? Orduan nolabait elkartzen ditugu esperientzia eta gaztetasun hori talde bezala, bai? Orduan baloratu dugu edo balorean jarri nahi izan dugu beraiek egin duten lan hori urte hauetan guztietan, bai? Esan duen arlo horietan guztietan ikerketa lanean, baina baita ere esaten zuen bezala Carlosek gaurko lanean, ez? Egiten dituzte ikuskizunak, bildu dituzte liburuetan jaso duten jakintza hori guztia, baina ez bakarrik liburuetan usteko, baizik eta gaurkotu egin dute, ez? Dantza talde horiek mugitu dituzte munduan barna, Ameriketan, Europako zenbait tokitan, Espainian ere. Orduan, gaurkoarekin lotzen duten horregatik ere baloratzen dugu, ez? Folklorea ez delakoz, gure ustetan ere, pasatutako gauza bat, antzinako gauza bat, baizik eta gaur egun gozatzeko eta kolektiboa eta komunitatea sortzeko eta indartzeko balio digun gauza bat, ez? Kultura beti baliogarria da gizartea kohesionatzeko, indartzeko, gure baloreak azpimarratu eta ez dakit gaur egungo mundu horretan honek ikusten duen bezala nola aldatzen ari den, tendentzia da individualismo horretara jotzea, ez? Mundu mailan ere. Orduan, guk azpimarratu nahi dugu ere, kulturak eta dantzak eta folkloreak duen balioa
kolektibo hori indartzeko, ez? Eta hori, esan dudan bezala, gozatzeko, gure bizimodu hori alaiago, errexago egiteko, ez? Bai, azkenean, ez dakit, batzen gaituen zerbait. Bai, denok gara taldekoak, ez gara individuo bakarrak, ez? Ezin gara banakan bizi, taldean bizi itzen gara eta bizi nahi dugu. Eta talde horren ezaugarri horiek, arlo askotan ematen dira, eta bat da folklorea, musika, dantza, ongizatea, ozioa, ez? Baina beraiek ez dute bildu konsumorako gauza bat bezala, edo ez dute aurkezten konsumoko gauza bat bezala, ikuskizun bat bezala, ez? Baizik eta bizitzeko modu bat bezala, eta bizi modu hori jaso dute, jasotzen ari dira, eta egiten ari dira, ez? Eta sari hau beste urte batzuetan ematen jarraitzeko pentsatua duzue? Bai, lehendabizikoa da, eta, orain bildu duguna, baina asmoa hori da, beste talde batzuetara zabaltzea. Badaude beste lan asko, antropologia aldetik gure inguruan, oraindik baloratu ez direnak, ikusi ez direnak, baina guk errex ikusten dugunak lotura hori, ez? Orduan, egongo dira beste batzuk. Eta erabaki hartzea zaila izan da? Bai, talde ez gara oso handia, igual 30 pertsona edo inguruan gabiltza, baina, bakoitzak bere sensibilidadeak ditu, baina ez dakit nahiko erabakia erresa izan da, ez? Azkenean, denok ezagutzen genuen talde bat zelako eta baloratzen genuen eta ikusi genuen zelan egin duen. Beste batzuk ere egin dute eta aterako dira, hemendik aurrera ere. Langa oso altua jarri dute, ez pentsa? Beste batzuk espabilatzeko eta lana egiteko baliokoa. Noski, hau da, zirikatzea, bai. Eta, atzo egin zenuten sari banaketa, ez? Justo ospatzen zenutela 50. urte hurrena, eta bertara joan zineten edo, saria banatzera. Eta, non izan zen kontatu dugu pixka bat? Ez da izan lehiaketako sari bat, baizik eta, horrela, taldearen balorazio bat egin ondorekoa, ez? Orduan, atzoko ekitaldia polita izan zen, kasinon, Gaztelu plazan dagoen horretan, eta, parte hartu genuen Arakadiak gure ezaugarriekin, eta Hortzadarrek berak egin dituen lanak aurkeztuz edo azalduz edo partekatuz, ez? Dantza ere egin genuen, elkarrekin, ez? Gero, diskursoa kantatu ere, Hortzadarrek errekuperatu du, lehendik errekuperatua zegoena Jimeno Juriok eta horrela egindako lanean Monteagudoko paloteadoen bertsoak. Bai, orduan horiek bertso batzuk abestu zituzten ere, eta aurrezkuren bat dantzatu, eta gero diskursoak hitz egin, eta badakizu nola bukatzen ditugu. Euskal Herrian gauzen? Luntz txiki batekin, eta pixka bat elkarrek hurbiltzeko eta harreman hori indartzeko. Osa, festa polita egin zenuten azkenean. Oso gustora egon ginen, atzo. Eta, jende aldetik asko hurbildu zen, edo zueko bakarrik zen? Deia zabalik zegoen, ez? Baina, azken finean nik uste eguraldia ez zuen lagundu. Eguraldi oso egiten badu ez du laguntzen, baina txarra baldin bada ere, ez da ere. Igual pereza gehiago. Pereza. Eta, baina, aspaldiko jendea eta jende ez ezaguna ere zegoen hor. Agian arlo instituzionaletik ezen jende gehiegi etorri, baina, Nafargo Berdukoren bat zegoen, baina udaleko inor. Eta, faltan bota genuen hori, nolapait babes instituzional hori pixka bat indartsuago izatea, baina hori ere da
gure egoerako ezaugarri bat erakusle duela, bat, bai, bai. ez? Eta, bueno, landu behar duguna guk ere arlo horretan, igual gehiago. Primeran, eta ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, zerbait ahaztu zaigun. Bueno, eskazten baldin bagara mintzatzen, hau ez da bukatzen, Osea, Lasai. gu antropologa gara. Osea, gurea da, hitz egin, eta ez ongi dago, ongi egin duzu elkarrizketa. Mila esker, bikote, gurekin zeretera etortzeagatik, eta zuen saria eta lana edo ikerketa gurekin partekatzeagatik. Ongi da. Zuei ere eskerrak eman, hori ikus arazteagatik gure lanak eta balorean jartzeagatik, ez? Eta, beste okazio batzuk izango ditugu partekatzeko gauza gehiago. Bai, ondo segi. Berdin. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.